ni ondarra bitarra, eta honore gaina. Hemen dena garrantzali ziren. Ez zen fabrika bat, oan ere ez da, fabrika bat, oan badire, fabrika batzu minon gutxi. Horren zen fabrika bat ere. Eta hemen hau zen itxasoko izonak, hemen denek itxasuan. Eta zen edade bat, denek itxasora. Eta zen goitzen bortan aldea kanpora, erraiek aditzen ganon. Nola transporterik etzan batean, orduan, erraiek aditzen zen erreien bertan, eta erreien bertan ez zintzen erraia, ez zintzen jaso. Jateko merta atzen ganon, bai minon etzuten batzen. Oan da transporti, oan joaten da erraia, ematen du, alban tokiro ez, orduan ez. Emakumia, pues, ezerrez, orduan zen, omezela, orduan zen pobriak, jaten zen lavadaira o lavadora. Azun hori zen, bestaretar guanta, entzun txurretek askak entan, arropa garbitzen tolu bitzen zen. Eta beti lautik eutan, emakumiak, itxeko, nola familia ondile ziren, eta gizon asko, eta beti adeki launtzeko, beste berri baten ziren, Frantzia alderan eskan, eta hola. Eta bizila hola zen, bizila pobregia. Ibizien zen musin monogilo. Baixo orduan zer respetu zen apaizek ez da. Apaizak, konsagratzen nahi zela forma, tentzen formari lurra erore, eta nire dugizko horre, pues, berak ikusten makurtzo kapaz etzagola. Ni nintzen makurtu eta hartu nuen eskuta eta beririn manion. Eta orduan hasi zen bulleka, eta gualtzan hozien 80 lagun kapila berian, eta hasi zen errietan, bronkan batan nahi, eta nik zan nien baina, hau nahi, ez dut zerrein, nik hartu nuen. Haren baitek den zerrein dut enten, hartu eta zuri eman, zut etxinen kapaz makurtzeko eta hori hartzeko eta kondanatu nizela, zantzien. Kondanatu nintzela, kondanatu eta mesan bukatzen zenean, ekartzeko jarro bat, zelarrezkoa, han urak hartzeko, eta tarrapo txuri bat, eta ure imartzula bedinkatu, eta gero nire esku garbetxo barkazioak zertxo, barkatzeko. Eta oain ikusten dut, joaten aizola soziara eta soziaian, anatzen den musien tola eta baten ekabatio, hola galtzen nahi zenen eta ez, oi trapein dut olen dugu. Eta nik lurretek hartu nuen, lurretek hartu, eta bere eman jolako, nik kondanatu nezela esan zen lapaisak, eta emakume jenten ziren, pues denak gona luzelu ziegen, eta galtzen berez emakumeken abragak, pues luziak, minon ahertuko ez ahertuko, eta betikan zintekin amarra, eta oan no da, kun hori joan, oan jara emakumen braga iztu gari, Mi orduan zian kantzonzillo bezala, galtzen bezala, zabalak. Eta bian, zintekin pasatu eskinetekan, eta teatu hola tentzen bildu, eta areken amarratu. Hola gona jotzen zianin hola zarbait aiziek, jotzen mazan gona, antzan ez argizten. Dena erderaz, eta gaina sartu hor dugu, abinan karazol. Dena gola eskubaltza, eta karazolko la bandera, kabuzu. Biste jotzen, eta dena erderaz. Eta pentsazo ni eskola junta batian izan ziren, ¿cuál es capital de España? Eta nintzen kapitala eta ordu zertzen denik, San Sebastián. Te he dicho, ¿cuál es capital de Madrid? O capital de España? San Sebastián, nintzen San Sebastián. Hartu ziren eta jarri paeta kontra. Paeteri behirega, eta hasta que me digas cuál es, no vas sales de aquí. Azken eskolotek atatzeko ordu etorri zen, eta denek itxea, eta niri ati giltzatu zen maiztuak, eta bakarrik angatu zen. Hoi tienda, ogal Irune, o Mendelo, nomatxo egitera, omenan orduan tienda, arropa tienda orduan, oso gutxi zen orduan, oso gutxi, harritik gile zen orduan. Eta berna, orduan zen zaharruta hilek, dena zaharruta hile zen. Andre bat, zinen iseita, zahartu partitzeko, eta partitzen da. Hola, hainen, nemxigua. Harek on nemxigua, eta arrora, kubilatik gan, zahar berrat, aiba. Gero zen behar godien, hola, askatiki bat, ureken, eta zugean alan baso maten zanu, eta hane baso, listo, arbitua. Hola, askatu gabe, han urtuzka zen, eta askanoko urat bihurtzen zen, dana zahar du. Eta gero, zahar antzekoak, gero jentzien, iluntzen zenean, taberna. Orduan, ardua porroiak,
batzu porroi egitea, beste porroi amdixuak, beste amdixuak, zegoen erarik alaz zen ez. Eta gero bat zen erdiak gehiago itxena mozkortuak. Mesi zartzen bete egin, gero hartuken bete egin, eta bat zen itxea eta bete Andre Gaxuak dena patezioan. Bizi modu hola zen. Eta bete hotel jauregi, horre zen atxagoldien, hotela berak, taberna, eta bete alkanadra betiko da. Beste gainagoak ez, beste gainagoak Rafael eta Txaropena eta ordean eta horra dekuna eta oidan egin eta oidan berreia di. Hoi esen lehen zaharut daiak. Alarde galdu da Napoleon denborako gerratik galdu da. Napoleon denborako oron frantzesek eta espainola gerrantzian. Eta sartu zen Euskal Herrian hemen Donostian eta Euskal Herrian nian. Hemen gutxutan orduan Euskaldunak ardilege. Jarri argila hemen burua, hemen kopetan. Argila, hemen kopetan gare. Eta gabaz entzuten menditiken bera ardilak. Alea tropa galdu zila. Justanean jaizkibute galdu zila tropa zozuak. Argila guztu mazuten nahi. Eritxuan dena salta eta putzure salta. Dena ure zen. Eritxuan frantzire bat egintan ure salta dena ito. 8 de septiembre. Arreiere gualtan batean, eta gero omen gaztainan jarri bat ahi hortean azten nintzen, eta gero arreiere gualtan bat, go plaza de armazen, omen goidan eskarga ikin zuten, janealagen, eta gero gotzen Guadalupera. Guadalupean mesan man, eta han besta eskarga batean, eta go bera. Emakumean nahi dut joan gizona bezala igual, eta gorrotu horregatik, zertzen gorrotu, alarden joan dira, horrek zekalta egin du. Atezen dinean kontarra egitera emakumidea, ez da gizonra ez dira. Keinak emakumidea. Emakumidea, kotxina, puta, denak emakumideak. Eta gizona, eta horregatik hola gerra bizi nibiltzeko ez du horrek alte egiten, baina dugu gara atetzen gara behatzetan Mexiko tropa horren egun hortan, eta aileak atetzen igual sortzitan. Aileak gintan bakarrik gauten bueltain, tegi joango de Guadalupera guztala igual, baina aia beti bakarrikan. Ez dontan merkina Guadalupeko horra hartu zela, jaizkibelen hartu zela, hartzaide. Hartu zela jaizkibelen, eta gero itzasuan transistun batian itotzen nahi zena barko arantzaldia janta salbatu zitxula, jatontoe hori aterra zen. Eta ez dena salbatu zela eta orduan itzutan merkina Guadalupeko hori, hor jarri Guadalupen eta ezkertean hor dago. Txarra. Beti izan dago ontarra joako frantzezekin. Gu marinelak oso gazke frantzezekin. Eta ditzion terzen munduko persona gainalago, eta goziek egiteko persona gainalago, eta hola juntatzen gainen barko frantzezak eta barko espainolak. Elkarrekin, hola ondarra bitarrak, hola pasadan, galtza bajatu eta ipurri jora jakustan tol bizitzen. Oso gaiztu ziren. Barkoia dietenak koloretan batzu berdia, bete gaxula, bete berde, bete txurilla. Mian zerte da mehen gustumbria beste lekutan bezala, utxe bat autor eta barkoia dena gorrilla eta bestean axula eta bete txurilla eta beste berdia eta abak zerte den. Den botean, jornitzen nian, arantzaliak barko pintatzera, pinturos no sobrato, no sobrante, eta gutxi pintatu. Honetak ezuro egin, nire hori izan zuten, eta ondarra bilen bizi direnak dut bidozko. Kanpotek etorriak jantazko dagoan ondarra bilen lehenko bazare denagoan denak bilde dire. Ni Andreari, bizo, jatoko bain bauzu, teratoko bain bauzu, eta zorriz bauzu, abratzak gara gu.